No hay más tiempo que perder. Tengo prisa. Tolosa mendiz inguratuta dagoen arren, berdegunerik gabeko zonaldeak ere topa ditzakegu. Lore eta landaren ordez, harria nagusitzen da gune gogor hauetan. Hain zuzen ere, zonalde hauek berdez jazteko helburuarekin jaio zen Tolosa berdez. 3. urtez egingo da urten, ekainaren 4tik 12 eta beste behin Tolosako 5 plaza lore eta landare bereziz apaindute ikusteko aukera izango da. Gaztelako atea, Plaza Zaharra, Berdura plaza, Andre Maria plaza eta Euskal Herria plaza. Tolosarekin lotura duten paisajistak gonbidatu dira gune hauek apaintzeko. Gaztelako atean, Donostia Lizarreko Amaia Agirrek eginiko proposamenat gozatu ahalko da. Plaza Zaharrean kontsumo arduratsuaren aukera eginda eta naturaren bakeaz gozatzeko beta hartzen duen gizartea irudikatzea izango du helburu. Berdura plazan, Frantziarrerako iturri baten inguruan, lokatzezko lorontziz eta geranioz gorriz osaturiko lorategi ikusgarria dago. Euskal Herria plazan, Goroldi enpresako Jose Mari Arsuagak altueran kokaturiko lorategia ezarri du, eta beste behin ere zuhaitzek izango dute protagonismoa. Eta azkenik Andre Maria plazan, baratzeko espezie historikoak erabiliko dituzte herritarren artean ezagutarazi eta zabaltzeko helburuz. Baina lorategi hauetaz gain lore azoka ere eginda asteburu honetan Tolosako Triangulo plazan. Eguraldionak lagunduta jende asko gerturatu zen eta batzuek ikusteaz gain hainbat lore edo landare mota erosi zituzten beraien etxeetako lorategi edo balkoiak apaintzeko.